Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongitorria gaurko saio honetara. Saio berria apirilaren 5ekoa eta osteguna da, astea aurrera doa eta zer edukiko dugu gaur? Eduki ezberdinak, betikoak ere, efemerideekin hasiko gara gero, baina gaur adibidez lan eskaintza berriak izango ditugu merkatu txikian. Bi elkarrizketa izango ditugu ere gaur, alde batetik kolaboratzaile bat, Julen Linazasoro etorriko da, teknologia berrietan aditua da Julen, ezagutzen duzue, eta gaur WhatsAppen erabilerari buruz eta izan ditzazkegun arriskuei buruz ere hitz egingo digu. Gero ikusiko dugu. Elkarrizketa hori eta gero, Txampi etorriko da Euskararen Lagunen elkartetik, erdialdean idazlan laburren euskarazko txapelketa abian jarri da dagoeneko eta horren inguruan arituko da Txampik. Eta gero artearen ibilbidean ere erakusketa berri bat emitituko dugu. Arkitektura begira 14. argazki lehiaketa Kondestable Jauregian ikusgai dagoena izango da eta esan dugun moduan hori amaieran. Orain has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea 1614 urtean gertatu zen, Estatu Batuetako Virginia kolonian. Gaur egun estatu bat da, baina garai horretan kolonia bat zen. Bertan, Pocahontas indiarra John Rolfe izeneko kolono ingelesarekin ezkondu zen. Pocahontas ezaguna da batez ere Disneyk egindako pelikula dela eta. Hor, pelikulan, John Smith kolono ingelesarekin maitasun istorio bat bizitzen du eta errealitatean John Smith existitu bazen ere, badirudi ez zela beraien artean amodiozko edo maitasunezko istoriorik edo erlaziorik izan. 1931 urtera egingo dugu salto orain eta Espainiara. Espainian udal hauteskundeak izan ziren eta hor hauteskunde horietan alderdi monarkikoek garaipena lortu zuten, alderdi errepublikarren kontra. Hala ere, lortutako boto kopuruak alderdi errepublikar horien babesa finkatu zuen. Birpasatu ditzagun orain gaurko titular nagusiak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauexe dira gaurko egunak utzaizkigun lerrokuak. Ortzegun honetako albisteekin hasteko argi da isuritako gasolioa kontrolpean dagoela azpimarratu du Nafarroako gobernuak. Gaiaren emariak eta temperatura apalagoak dute isuriaren eragina. Eta albiste honekin lotuta 56 etxe hustu zituzten Antsoainen, Irauretako kamioiak kargara erregaia isuri ostean. Aldaxari aurre egiteko tratamendu bat bilatuko du Nafarroako Unibertsitate Klinikak. Egitasmoak 150 milioiko aurrekontua izango du datozen 3 urteetan. Eta Nafarroako ogasunak 680.000 euro aurreztuko ditu urtean, jakinarazpen sistema elektroniko berriarekin. Aurre eginez albisteekin euroeskualdeak barkatu finantzatutako lankidetza proiektuetarako laguntza deialdi irekita dago. 400.000 euroko buruz, kultura, hezkuntza, gazteria, kirol eta eleaniztasunaren inguruko proiektuetara bideratuko da. Eta Iruñako urpeinek bat egin dute Altsasuko atxilotuan alde hilaren 14an Iruñan egingo den manifestazioarekin. Eta Altsasuko auziarekin lotuta Altsasuko gazteen Nafarroako bidak 12.000 pertsonatik gora parte hartu dute. Herrialdean bat egindako bost etapatan, biztanleriaren erantzuna aparteko izan dela adierazi dute antolatzaileek. Eta albisteekin bukatzeko, Maite Mutuberriak iazko arte plastikoen laguntzarekin argitaratutako Loia izeneko lana aurkeztu du. Ea ze nolako egunkarietako azalak ditugun gaur eta Diario de Navarra egunkariarekin hasiko gara. Lerroburu nagusian, Nafarroatik egoitza ateratzen duten enpresek ailegatzen direnak baino pisu ekonomiko handiagoa dute.
Azpian azaleko argazkian Masterchef telebista saioko errodaje bat erakusten da. Izenburu honek laguntzen du argazkia. Erdi Aroko banketea Oliten Masterchef programarako. Diario de Notiziasekin jarraituko dugu. Goikaldean lerroburu nagusian, Rajoyk UPN-rekin lan egiten duenetik, Nafarroarako inbertsioak lurra jo du. Beherago azaleko irudian bi suhiltzaile Arga ibaia garbitzen ikusi daitezke. Ezkerrean titular hau ageri da. Arga ibaiko garbiketa sakona gasoil isuriketaren ondoren. Gara egunkariarekin egingo dugu aurrera. Goikaldean lerroburu nagusian, Productos tubulares, 157 kaleratze eta muturreko neurriak. Azaleko argazkiak berri horri egiten dio erreferentzia. Konpainiako langileak agertzen dira Barakaldoko hotelaren aurrean. Bertan enpresako batzordearekin eta Productos tubulareseko zuzendaritzarekin elkartu ziren. Ea zer daukagun hedabide euskaldunetan eta horretarako berri egunkariarekin jarraituko dugu. Lehendabiziko argazkian, Productos tubulareseko neurri zorrotz hoiei eta kaleratzeei erreferentzia egiten zaio eta hor atzo gertatutako kontzentrazio hori erakusten da. Non langileak esan den moduan elkartu egin ziren eta konpainiako zuzendaritzarekin eta batzordearekin elkartu. Titularra hurrengoa dio, titularrak. Soldatak 25 txikitu eta 10 langiletik 4 kalera. Bekaldean bigarren irudia agertzen da. Hor Primoz Roglic Loto Jumboko txirrindularia agertzen da eta titularra bere hitzak dira. Erlojupeko oso ona egin nahiko nuke, baina itzulia ez da hor bukatuko. Ezkerreko zutabean eduki ezberdinak ageri dira, lehendabizikoan arian atalean birziklatzea handitu nahi baldin baduzu, birziklatu hondakinak ezerre. Pilot Barezak Europako ingurumen bulegoko hondakin politikaren arduradunaren hitzak dira. Horren azpian, alokairurik ez etorkin eta errefuxiatuentzat izenburua daukan berria ageri da. Horren azpian, Argara isuritako gasolioa kontrolpean duela azaldu du Nafarroako gobernuak. Kirolari dagokionez, Daniel Elezkano Azpeko pilotariaren hitzak ere agertzen dira, inork ez dit ezer oparitu, kantxan ordu asko eman ditudalako naiz pilotaria. Eta kultura atalean Thierry Bizkari musikariaren esaldi bat. Ia etxaldearen segida hartzekotan nintzen, artista bilakatu naiz azkenean. Jarraitu dezagun aste honetako agendarekin. Gaur eta apirilaren 8 arte Iruñean bisita gidatuak egiteko aukera izango da. Alde batetik Iruñea osotara deiturikoa eta bestalde Iruñeako harresiak izena daukana. Sarrera ezberdina da bisitaren arabera. Gaur arratsaldeko 8etan Atarrabiako kulturetxean aurreandako antzerkia euskaraz, Erpurutxo. Sarrerak 3 euro balio du. Eta gaur ordu berean, arratsaldeko 7:30etan, Nafarroako Unibertsitateko Museoan Thierry Bizkariren diska berria entzuteko aukera izango duzue. Manez eta kobreak izenburua du diskak eta sarrerak 12 euro balio du. Bihar arratsaldeko 7:30etan Zentral Kafe Antzokian errefuxiatuen aldeko jaialdia kontzertu ezberdinekin eskainiko da. Errefuxiatuak laguntzeko denez, jateko aukerarik ez baldin baduzue, ere laguntzeko aukera izango duzue kontu korronte batetan dirua sartuz. Informazio guztia Helpna eta Mediterraneoren webgunean aurkitu daiteke. Biharko jaialdirako sarrerak 10 euro balio du. Bihar gaueko 10:30etan Burlatako kulturetxean beste kontzertu bat. Blues and Decker taldea, doakoa. Eta bukatzeko larunbatean eta igandean, larunbatean goizeko 11etan eta igandean eguerdiko 12etan, Hilarion Eslaba polikiroldegian Burlatan apirileko feria ospatuko da, doakoa.
Goizean lainoa eta lanbroa sortuko dira, goizean goiz zerua tarteka lainotxo egongo da. Gainerako orduetan zerua laino gutxikin agertuko da, erdi mailako lainoen eta goi lainoen tartekin. Hego-ekialdeko haizea ahul bizia ibiliko da. Temperatura maksimoak gutxi igoko dira. Ortziral goizean lanbroa zerua laino gutxikin egongo da, erdi mailako laino eta goi laino batzukin. Gauean zerua tarteka lainotxo agertuko da eta baliteke han-hemenka zaparrada txikiren bat botatzea. Hego-ekialdeko haizea ahul bizia ibiliko da. Temperatura igo egingo da, gutxi minimoak eta nahikoa edo nabarmen maksimoak. Iruin herriko albisteekin egingo dugu aurrera. Ea zer daukagun Oltzako zendean. Ekainaren 25-tik 29 arte udako kanpaldia egingo da Donibane Pasaian, Gipuzkoan, 7 eta 13 urte bitarteko umeentzat. Oltzako zendeako udalak antolatu du eta izen emateko epea apirilaren 9an irekiko da apirilaren 13 arte. Uharterekin jarraituko dugu. Uharten hasteko, Uharteko udalerrian helbideratuta dauden ibilgailuen 2018ko zirkulazio udal zergaren ordainketa epea 2018ko honetako apirilaren 9an amaituko da. Epe hori pasa eta hilabeteko epean aipatutako zerga kobratuko da 5%aren gainkargarekin. Epe hori pasata ordainagiriak agentzi exekutibora bidaliko dira, kobratzea premiamendu bidetik burutzeko. Aurrera jakinarazpenik egin gabe. Informazio gehiago eskuratzeko udalaren webgunea bisitatu. Bestalde, Uharten 2018ko udako animazio kanpainarako proiektuak aurkezteko epea ireki eginda apirilaren 24 arte. Udalaren webgunean xehetasun guztiak aurkitu daitezke. Eta bukatzeko goazen Iruña hiriarekin. Iruñean hasteko udalak sasoi honetan estatuko liga ofizialetako lehendabiziko 3 kategori absolutuetan lehian aritzen diren kirol taldeetako diru laguntzen deialdia egin du. Diru kopurua 456.000 eurokoa izango da. Talde femeninoak eta genero ikuspuntua txertatzen duten erakundeak saritu egingo dira. Iruñarekin jarraituz, gaur arratsaldeko 6etan Sanduzelaiko Zibiboxean Angeles de Trapo konpainiak Andersonen testuetan oinarritutako El carruaje de los sueños deituriko txontxongilo obra aurkeztuko du. Sarrerak 3 euro balio du. Bestalde, jasangarritasuna bultzatzeko helburuarekin, jostailuak trukatzeko merkatu txikia egiten ari dira gaur Ingurumen Hezkuntzako Museoan, Iruñean. Goizean eginda eden lehenengo zatia eta bigarrena arratsaldean izango da. Arratsaldeko 6etatik 8etara. 9 eta 12 urte bitarteko umei zuzendutako sukaldaritza tailerrerako leku libreak daude oraindik. Larunbatean izango da Ermitagainako udal merkatuan. Inskripzioak 2 euro balio du eta 010 edo 948-42-0100 telefono zenbakietara deituz egin daitezke. Mugarik gabeko medikuek edo Medicos Sin Fronterasek zinema ziklo bat eskaintzen ari da Gazteriaren etxean, egunerokotasun humanitarioari buruzkoa. Eta amaitzeko Iruña Antitaurina kolektiboak Sanferminetako eskailera ospatzen jarraitu du. Festetan ematen den tortura salatzeko alde batetik eta bestetik zezenketarik gabeko Sanferminak izatea posible dela gizartea kontzentziatzeko. Horretarako zezen bizien desfile bat egin zuten eta taldeak dio Iruña ez dela taurinoa Sanfermin zalea baizik.
Aurrezitzailea ingeleran espezializatua behar da Iruñan, astelen, astearte, asteazkenetan, goizeko 9:30 11:00. Kurrikuluna bidali info@guarderia-anjos-pamplona.es helbidera. Telekomunikazio zerbitzuak eskaintzen duen denda batek saltzaile bat behar du Iruñan. Lanaldi erdirako goizez urteko soldata gordina 7.000 euro. Interesatuak bidali kurrikulunak rrhh@logikaline.com helbidera. Lorategi mantenimendurako langilea behar da, errepide bazterretako eremuak biribilgunetan desbrozeak, kimaketa, garbiketak, tratamentuak emateko. Lanaldi osorako goizez eta arratsaldez. Interesatua bidali kurrikulunak selekzion cpn@navarra.es helbidera. 2 autobus gidari behar dira Iruñan, kurrikuluna bidali 2018konduktor@gmail.com helbidera. Administraria behar da Iruñan, lanaldi osorako aste batez ordutegi jarraian, bestea goizez eta arratsaldez. Ikasketa maila goi mailako administrazio zikloa. Interesatuak kurrikuluna bidali admin@suner.es helbidera. Biltegi antolakuntzarako langilea behar da lanaldi osorako, kurrikuluna bidali almar2805@hotmail.com helbidera. Burdingintza enpresa batek mantenimendu lanetarako teknikaria behar du Iruñan, lanaldi osorako txandaka goizez edo arratsaldez. Kurrikulunak bidali naiara-gidoia-kanbra@randstad.es helbidera. Adinekoekin lan egiteko langileak behar dira, beharrezkoa osasun arreta formakuntza erdi mailakoa edo baliokidea, ordezkapen kontratuarekin. Kurrikuluna bidali trabajaconnosotros@soleraasistencial.es helbidera. Ibilgailu tailerra mekaniko bat behar du Iruñan, lan ordutegia 8:30 ordu1:30 eta arratsaldez 3:30 6:30. Kurrikuluna bidali sara.guillen@randstad.com helbidera. Nazioarteko garraiorako 4 gidari behar dira Noainen, kurrikuluna bidali ofertasbi@navarra.es helbidera. Arraindegi saltzailea behar da Iruñan, kurrikuluna bidali victor@victorpescados.com helbidera. Telefonia denden koordinatzailea behar da Iruñan, kurrikuluna bidali rrhh@redchain.es helbidera. Gaia jarriz koordinador tiendas. Ibilgailu elementuren ordezkatze piezak egiten dituen enpresak kalitatea zaintzeko teknikaria behar du Iruñan, kurrikuluna bidali selekzion@ain.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goik mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz, aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, menditxuri, Donez